berreskura dezagun borrokarako grina, ilusioa eta pasioa. Guk elektiboko kideok ekarpena egiteko prest gaude, zintzotasunez eta leialtasunez. Kontatu gurekin, kalera kalera, borrokalari kalera, zure indarraren beharra diago gurekin batera. Hasta la victoria siempre, amnistia eta independentzia. San Martín de Errespetxetik, 2016ko abenduaren 8a. Jon Rubén Hach, errotxapeako euskal preso politiko. Ahotsa.eus